Elurra kentzeko 35 makina pres Nafarroko iparraldean eta erdialdean elurra egingo duela aurre ikusita. Nafarroko gobernuak 2,5% soldata igoera onartu du foru administrazioko 30 langilerentzat. Nafarroak energia berriztagarrien alde egiten duen benetako apustu integrala azpimarratu du Nafarroko gobernuko lehendakariak Erriberabean 157 milioiko inbertsioa duen gune eoliko bat eraikitzeko bizitan. Krisi zentroaren aurrerapenen berri eman dio Nafarroko gobernuak estatuko berdintasun idazkariari. Gobernuak adostasuna eman dio alokairuko etxe bizitza babestuak esku publiko eta mantentzeko lege ekimen bati. Labriteko pasabidea berriz ere ireki da oinezkoendako 7 urte ondoren, ura indartzeko eta konpontzeko obrak amaitu eta karga dinamiko eta estatikoko probak gainditu ondoren. Berrerabilgarriak ez diren plastikozko ontzien fabrikazioa zergapetzeko foru legea proiektua onartu da. Planeta Dantzan proiektuaren edizio berri bat aurkeztu da, baletaren eta gorputz adierazpenaren bidez klima aldaketaren aurrean sensibilizazioa ikasgeletara eramaten duena. Baigorriko eta Baztango udalek 2 udalerrietako gazten arteko topaketa antolatu dute. Bortzirietako osasun zerbitzuaren egoera salatzeko elkartaratze eginen dute gaur arratsaldeko 6:30 Lesakan. Nafarroko gobernuak elurra kentzeko 35 makina jarriko ditu martxan, ortzegun hontan iparraldeko eskualdetan eta foru erkidegoaren erdialdean. Elurkota 800 metrora jaisteko aukeraren eta elurra pilatzeko arriskuaren aurrean. Dispositiboa goizaldetik aintzinera aktibatuko da eta erne egongo da errepide sareko baldintzarik onenak lortzeko. Ibilgailuak Pirinioetako Aranetan, Lizarraldeko iparraldetan, Irurzungo autobien lotunean, hau da Sakanako eta Leitzarango autobiak, 121 errepidean eta AP15 autobidearen eta bideko eta Pirinioetako autobien emakidadunetan banatuko dira. Estatuko Meteorologia Agentziaren iragarpenaren arabera elurkota pixkanaka jaitsiko da eta ortzegunean 807 metrotan kokatuko da. Temperatura behera egingo du eta lurra egiteko arriskua dago Nafarro osoan, Ebroko erriberan izan ezik. Hala ere ez da aurreikusten pilaketa esanguratsurik galtzadetan. Gogoratu behar da foru komunitateko errepiden egoera eguneratua vbikoitza incidenciascarreteras.navarra.es webgunean eta 848 423 telefono zenbakian konsulta daitekela. Era berean Nafarroko gobernuak hainbat konbendio orokor ematen ditu neguan errepidetako ibiltzeko, hoien artean beharrezko ez diren joan etorriak saihestea bakarrik edo ez bidaiatzea eta garraio publiko erabiltzean nabarmentzen dira. Halaber, konbeni da gauez ez gidatzea errepideko arriskuak antzemateko zailagoak direnean, ala nola, izoz plakak. Nafarroko gobernuak akordio bat onartu du Nafarroko foru komunitateko administrazioko etaren erakunde autonomoetako langileen soldata 2,5% igotzeko. Ordainsari igoera hori 2023ko martxoko nominan ordainduko da eta atzera eragina izango du 2023ko urtarrilaren 1 aintzinera. Neurria batez beste Nafarroko foru erkidegoaren erranetara lan egiten duten 30.000 personen eta Nafarroko enpresa korporazio publikoaren baitan hartutako sozietate publikoetan lan egiten duten langileen mesederako da. Ordainsariaren gehikuntza honen ordainketak 37.911.466 euroko kostua du. Ordainsariaren gehikuntzako partidak 2023an 68 milioi euroko gehikuntza bat suposatu du 2022ko hasierako aurrekontuarekiko. Neurri honek 2023 urterako Nafarroko aurrekontu orokorren foru legean xedatua jarraitzen du, zeini jarraiki Nafarroko administrazio publikoen eraginpean dauden langile funtzionarioen eta estatupekoen ordainsarian estatuko legegintzak 2023ko finkatutako gehikuntza maximo globala aplikatuko den. Nafarroko lehendakaria Erriberabea bisitatu du Enerfinen konplexu eoliko baten eraikuntza. Proiektu hori foru interesekotzat jo zuten 2020an eta 157,4 milioi euroko inbertsioa du.
Lau parkeak pixkanaka jarriko dira martxan aurtengo maiatzetik irailera bitartean eta urtean 421 gigabatioko energia elektrikoaren ekoizpena sortuko dute. 122.000 familiaren konsumo elektrikoaren baliokidea. Elecnor taldea energia berriztagarria garatzeko eta ustiatzeko Enerfin filialaren abidez, 129 megabatioko konplexu eoliko eraikitzen ari da 4 parkek osatua, Koreian eta Tuteran. Proiektuak 24 aerosorgailu, 5,8 megabatioko instalatzea aurreikusten du. Atmosferara 1.705 tona CO2 isurtzea saihesteko. Eraikuntzan 400 lanpostu sortuko dira zuzenean eta 600 zeharka. Enerfin, Nafarroari lortuta dago 2000 batetik Zierzo mendiak izeneko parke eolikoak ezarri zirenetik. Gaur egun, parke horiek indartzeko izapideak egiten ari dira 2024 urtearen hasieran. Lehendakariak adierazi duenez, proiektu hau enpresa horren Montes del Cierzo parkearen etorkizuneko indartzearekin batera, Nafarroko berriztagarrien sektoreko erreferentziazko operadoretako bat bihurtzen dute. Eta hori oso azpimarragarria da, kontuan hartuta Foru Erkidegoa erreferente nazionala dela, bere ibilbide historikoagatik eta sortzeko gaitasunagatik. Remirez lehendakaritzako berdintasun funtzio publiko eta barne kontseilariak eta Angel Rodríguez berdintasunerako eta genero indarkeriaren aurkako estatu idazkariak bilera bat egin duten Nafarroko jauregian. Eta bertan Foru Gobernuak berdintasun ministeritzako taldeari jakinarazi dio sexu indarkeriaren biktima eta bizirik atera diren emakumei 24 orduz arreta integrala emateko zentroa izango dena. Krisi zentro izenez ere ezaguna, erritmo honean doala aurrera eta datorren azaroan irekiko dituela ateak. Zentro berriak arreta emango die aurrez aurre eta telefonoz eguneko 24 ordutan, asteko 7 egunetan urteko 375 egunetan, 16 urtetik gorako emakumei eta sexu indarkeriaren biktima izan direnei, bai aurrez aurre, bai modu telematikoan, eta salaketarik egon beharri gabe. Eremuari dagokionez eremu publikoak eta pribatuak bereiziko dira, eta prebentzio eta sentsibilizazio ekintzetarako eta larrialdiari arreta emateko hainbat gune egongo dira. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran ontzat eman du foru lege proposamen bat Nafarroko parlamentuak onartuz gero, alokairu sistema publikoa mantendu, areagotu eta erreformatzeko aukera emango duen. Lurralde antolamendu etxe bizitza paisai eta proiektu estrategikoetako departamentoak proposatuta exekutibak positibotza diotzen du ekimenari. Zeinak legezko tresnak emango lizkioken foru komunitateari kalifikazio aldia amaitzen duten alokairu erregimeneko etxe bizitza publikoen sustapenen titulartasun publikoari eusteko. Horrela, eraikin horietako maizterrak babesten dira eta aldi berean, alokairurako babestutako etxe bizitzen parke publikoa handitzen eta indartzen da. Nafarroko alderdi sozialistak geroa baik eta Nafarroko ahal dugu foru parlamentarien elkarteak izenbetutako foru lege proposamenak etxe bizitza eskubideari buruzko foru legea aldatzea dakar. Lege proposamena errentamendu babestuko etxe bizitzen eskaintza urria den merkatu testu inguru batetik sortu da. Horri gehitu behar zaio urtero, babes araubidea galtzen duten alokairu babestuko etxe bizitza pribatuen volumena. Eta horrek ez du nahikoa egiten administrazioak eskaria asetzeko egiten duen alegin sustatzailea. Lege reformak ahalbidetuko luke babes epea amaitzen duten sustapenak lotzea. Jabek beren borondatez edo Nafarroko gobernuak sustapen horiek eskuratzea. Era berean alokairu babestuko sustatzaileen zein eraikinen eskuratzaile berrien sustapenetako bete beharrak ez betetzearen ondorioak argitzen dira. Errentamendu babestuko erregimenean jarraitzea sustatzeko neurri gisa. Duela 7 urtet ondoren Labriteko pasabidea berriz ere irekida oinezkoendako eta ziklistendako. Labriten Bastioia eta Medialuna parkea lotzen dituen azpiegitura hori indartzeko eta konpontzeko obrak bukatu ondoren. Azpiegiturak karga dinamiko eta estatikoko frogak gainditu zituen abenduan. 300 karga metro karraturako arte eta horrek haren segurtasuna bermatzen du.
Udal ordezkaria bisitatu dute azpiegitura hori zeinetan pasaden martxoaz geroztik hobetze lanak egin baitira. Lanak luzatu egin dira konponketak aurrera eginala detektatzen ziren gabezia berria zireleta. Zentzoretan, joan den ekaineko txosten batean konponketa proiektua eragin zuten Nafarroko ingenerien elkargoak antzemandako akatsak alde batera utzita, pasabidearen altzairuzko sarean eta osatzen duten atal desberdinen soldaduran eraikuntza gabeziak adierazi ziren. Gabezi horiek lana eta hori egiteko denbora asko areagotzea zekarten eta hasierako proiektuan aurreikusitako sendotze lanei gehitu zitzaizkien. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran foru lege proiektu bat onartu du. Berrerabili ezin diren plastikozko ontzien fabrikazioa edo erkidego barruko erosketa zerga berezi batekin zergapetzeko. Orain, izapidetzen hasi den lege testuan 0,55 euroko zerga tasa ezartzen da birziklatu ezin den plastikozko kilogramo bakoitzeko. Ontzietan, fabrikatuetan edo erkidego barruan eskuratutakoetan. Zeharkako zerga da beraz. Gobernuaren legegintza ekimena 2022ko abenduaren 28ko hitzarmen ekonomikoaren azken eguneratzearen eskakizun bada. Bertan jasotzen denez, Nafarroak estatuaren arau bera aplikatuko du funtsean berrerabili ezin diren plastikozko ontziei zerga berezi bat eskatzeko. Bai utzik daudenei, bai salgaiak dituztenei edo babesten dituztenei. Estatuak apirilean onartu zuen hondakinei eta kutsatutako lurzoruei buruzko lege ekonomikoa zirkular baterako. Iruñeko udalak planeta dantzan mugaz gaindiko proiektuan ere parte hartuko du ikasturte honetan. Proiektuan parte hartzen duten erakunde guztien arteko lankidetza hitzarmen bat sinatu da Donostian. Hezkuntzako herritarren partaidezako eta Gazteriko zinegotzi ordezkaria Fernando Sesmak, Akitania Berri Euskadi Nafarroa eskualdeko zuzendaria Arola Urdangarinek, Biarritz Malandain baleteko zuzendari Beso Kordianek eta Donostiako udaleko ekologi zinegotzi eta Kristina Enea, fundazioko lehendakariaren Marisol Garmendiak, klima aldaketaren eta baletaren aurrean sensibilizazioa bateratzen duen proiektu baten konpromisoa sinatu zuten. Aurreko ediziotan bezala planeta dantzan proiektu koreografia lan baten ingurukoa izango da. Lan horren bidez parte hartzen duten ikasleen artean ingurumen kontzientziazioa eta sensibilizazioa sustatuko dira. Dantzarekiko, baletarekiko eta gorputz adierazpenarekiko gustuaz eta interesaz gain, ikastar honetan ikasleen arteko mugaz gaindiko harremanak sakonago landuko dira. Koronavirusaren ondoriozko osasun murrizketak gainditu ondoren. Planeta dantzan proiektua intzindari eta berritzailea da. Ikasleak ingurumenaren ezagutzan eta babesean sensibilizatzeko eta klima aldaketaren aurrean sensibilizatzeko. Bertan, ezagutza zientifikoak eta artistikoak partekatzen dira, arrazionala eta emozionala konektatuz. Proiektuan 3 lurraldeetako ia 50 taldek parte hartzen dute. Talde horiei tailer pedagogikoak emango zaizkie, beren sensibilizazio edukia garatuz eta mugaz gaindiko kultur trukea sustatuz. Noe obraren antzezpenera eta horren inguruan antolatuko diren jardueretara bertaratuz. Baigorriko eta Baztango udalek 2 udalerrietako gazten arteko topaketa antolatu dute. Atzoko, gaurko eta biharko sareak izenburupean. 2 udaletxeak 12-15 urte bitarteko gazteak trukaketa egonaldi batean parte hartzera gonbidatu dituzte eta apirilaren 14tik 16ra eginen da Amaiurko aterpean. Horren berri emateko asteazkenean prensa agerraldi bat egin zuten 2 udalerritako ordezkariak Baztango udaletxeko sabaian. Joseba Otondo, Baztango alkateak, Betxi Bidar, Baigorriko udaleko zinegotziak, Kristina Urrutia, Baztango udaleko euskera teknikariak eta Bixente Irigarai, Baigorriko udaleko animazioko langileak hartu dute parte. Gaurkoan proiektu baten berri nahi dugu, mugaz gaindiko proiektu baten berri, baina mugaz gaindiko solasa baino nahiago dugu auzo garen 2 herrin arteko, 2 udalerrin arteko elkarlan batei buruz mintzatu. Kasuntan, Baztan eta Baigorri buruz ari gara. Aspalditik dugu harremanak bien artean, dela nekazaritzan, dela gerla garaietan, aratunat ibilki diren, iesi ibilki diren herritarrak kontrabandua, edozen gisatako elkartrukiak, bestak,
aratunat ezkontzen diren edo egiten diren bikotekideak, eta bar, eta bar. Aspaldi ginuen ere nahia harremanak indartzeko, azkeneko urtetan, iduri baitu pixke bat apaldu ahuldu direla, eta iniz ez ginen harpatzen modu bat harremanak indartzeko edo horiek bulkatzeko. Eta azkenik, Baigorriko herriko etxetik proposamena intzakuten, ideia bat bazutela edo nahikeri bat bederen, eta Baigorriko gonbidapenari nolapaitere erantzun emanez, bien artean topaketa bat antolatu dugu, 12-15 urte artioko gaztendako. Apirilan inen da topaketa hau, kasuntan Baztanen, apirilaren 14-tik 16-rat, asteburu oso bat eta ondotik udazkenean, larrazkenean, Baigorrin inen da bertze topaketa bat. Eta untekoan, izenburu bat mantzaiuni, atzoko, gaurko eta biharko sareak izenekoa, gerra aldietan izan diren sare horiek oroitaraziz, gazteekin halako programazione bat antolatu da. Eta sare horiek aipatzen ditugulaik, aipatzen dugu alde batetik Alaba sarea. Alaba sareak Baztanen izan zuen olako nukleo handi bat, Bittori Etxeberria eta haren inguruan antolatu ziren hainbertze baztandarrekin. Ondotik ere Komet sarea izan zen Bigarren Mundu Gerra Garaiko sare bat, aliatuak pasarazten zituena mugatik. Alaba sarea berriz, gerra zibilean, frankismotik iesi, fascismotik iesi, laguntzen zituena, edo informazioa pasarazten mugaz bertzaldera, eta orduan sare horiek gogorakarriz plantatzen da, hori gai nagusi bezala hartuz, gazteekin programazio bat egitea asteburu guzikoa, etxetan inkestak inez, sareoken berri emanez, mendietako bilaldiak inez, jinkanak, elkarrezagutzeko jostetak eta bertze gisakoak inez, horiek denak urririk. Eta adin tarte honetan plantatzen da, geroko adinetan, ordurako ezagutza zerbait eduki dezaten elkarren artean, eta beren arteko harremanak estutzen segi dezaten. Gero, mintzatuko dira, teknikariak ere unen gainean berri sakonagoa emanez, baina kosta zaigu zerbait ere elkarrekin egitea, eta hori da balioan patu nahiko genukeena, eta horrengatik agerraldi hau iten dugu ere, zeren beti erran bezala asmentan nahikeria bai zerbait elkarrekin egiteko, baina ez da errez gertatzen, udal antolakuntza desberdinak dugulekoz, lan egiteko molde diferenteak ere bai, eta azkenean horiek denak gaindituz, erronka bat izan da, programa hau bi udalen artean egin alizatea. Baztango kasuan gainera, inbertze sail gurutzatu ditugu programa honen egiteko, behar bada Kristinak horren gainean aipatuko daku zerbait, eta Baztango udalaren ikuspegitik ere, Baigorrekin beti harreman handia eta estua izan dugu, harreman horiek bulkatzen segitu nahiko genituzke. Historikoki sarakin ere izan ditugu harremanak, mugaren joan gabiltza, auzo gara erran bezala Sara, Senpere, Ainoa, Itxasukin, Bidarrekin, banka aldude Eurepelekin, ezpeletakin ere mutur bat, eta guretako unek ere beharko zen izan aitzaki bat, lehendabiziko pausu bat ere, mugaren inguruan ditugun gainerako auzo ibarrekin gurutzatzeko modu antolatuagoko eta sistematizatuagoko batean. Asmentan erran bezala, ezpeita guretako mugaz gaindiko proiektu bat, baizik eta herri bat gara, kasu honetan Baxe Nafarroko udal batekin nahi gara Baigorrirekin, beraz, Nafarroa osoari buruzai gara, baina azkenean Euskal Herriaren barnean. Eta horrek mugerazten daku guri, muga ondoko udalak izanik, Euskal Herria gogoan hartuta, hoi azpitik antolatzeko udalen artean eta gure herrikideen artean. Bortzigitako osasun langilek alkatek eta zenbait herritarrek agerraldi egin zuten pasaden astean, Lesakako osasun zentroaren atarian, eskualdeak bizituen osasun arretaren inguruko arazo larriaz ohartarazteko. Horretaz gain mobilizazioekin jarraitzeko asmoa azaldu zuten eta hurrengo elkartaratzea zehazki otsailak 23 gaur, hortzeguna arratsaldeko 6 erditan eginen da Lesakako plaza zaharrean.